Atasen kudeak eta aplikazioari dagokion karatula honakoa da. Menu barran ikus dezakegun moduan, aukera desberdinek daude. Tarea edo atasen kudeak eta atzitzeko dagokion lekuan egingo dugu klik. Erabiltzaile bakoitzak dagokion sailaren arabera identifikatu ostean, bere bandeja edo erretiluak, sarrera eta irteera bandejak hain zuzen ere atzitu beharko ditu. Ikus dezagun sarrera bandeja. Irudi honetan, atasa bakoitzeko gordetzen diren datuak ikus daitezke. Hala nola, atasarotareren kodea, jatorri saila, gure saila, B saila da, helburu saila. Eta zutabe honetan, zein sailetatik bidali diguten lana ikus dezakegu. Arduraduna, eguna, gaia, lehentasunak, egoerak, eta bar. Erregistro kopurua handia denean oso lagungarria suertatzen da filtroak aplikatzea. Jatorri sailaren arabera, lehentasunaren arabera, gaindituak diren edo ez direnen arabera, arduradunaren arabera, filtro desberdinak aplika daitezke. Azter dezagun orain irteera bandeja. Era berean, irteera bandejan, uneko sailak sortutako atasak edo lanak ikus daitezke. Eta era berdinean, filtroak aplikatu ahalko genituzke. Ikusten dugun moduan, kasu honetan, aukeratu dugun edo identifikatzeko erabili dugun saila brigadarena da. Sarrera eta irteera bandejez gain, ekintzak kudeatzeko aukera ematen zaio sail honi. Ekintza bakoitzeko, ze atasaro tareari lotuta dagoen, zein dan bere gaia, deskribapena, mota, eguna, lekua, parte hartu duen langile kopurua, pasa duten denbora, zein kostuak kudeatu ditzazkegu. Ikus dezakegun moduan, hemengo botoi honi esker, ekintza mota desberdinak sortzeko aukera genuke, eta kasu guztietan, sarrera, irteera, naiz ekintzen kasuan ere bai, txosten edo informe desberdinak sortzeko aukera daukagu. Atasaro tarea bakoitzeko daukagun informazioa ikusiko genuke txosten honetan. Beste txosten honetan berriz, atasa bakoitzeko kostuen kudeaketa ikusi ahal izango genuke. Edo eraman ahal izango genuke. Irteera bandejan ere beste horren beste. Atasa bakoitzeko datuak, zein tareak eta ekintzak, atasa bakoitzeri lotutako ekintzak. Eta bukatzeko, ekintzen kasuan ere, ekintza bakoitzeko dagozkion txosten